Kaixo eta ongi etorriak maiatzeko bideora. Aizaki kontatu da zaten, baino ja urte bete badara bakigu bideoak igotzen YouTubera. Hori dela eta gaurkoan pixka bat zerbait berezia egin nahi izan dugu eta errepikatu egingo dugu. Bueno, más o menos. Orain dela urte bete justu maiatzeko bideoan, zazpi gauz gazte infon egiteko egin genuen. Kasu honetan egingo duguna da, beste zazpi gauz gazte infon egiteko. Aurreko urtean ikusi genituen gauzak izan zian. Txartelak, Maite Nisa, bidaiak, marrasketa, musika, bideoak eta telebista. Aurten, gauz berriak ikusiko ditugu. Zein dien ikusteko prest? Aurrera! Keixo, bai, etxaldeon. Keixo, bai, begira kontua da, lan bila hasi nahi zela, eta esan diatela hemen lan bila kontuak laguntzen zutela, eta bueno, papisot kurrikuluma, eta ez dut ulertzen, erreo nahi mugimendua, eta zer nahi konen gauzak, eta bueno. Eta posible balitz, bastakit ikasketekin. Keixo, bai, nuzke lagunduko zaitut, ikus ezagun. Imprimitzako zerbitzu ere badaukago. Ba, zerbait eskanatu behar bat ez dute, imprimitu, fotokopiatu, ba, prezio atxekin batean, ba, tramiteak egiteko entzat aukera, ba, ez dute hemen gure urrutegian. Inoiz planteatu duzu ez zuen burua elkarte bat osatzen, edo elkarte baten parte izaten? Zerbait bali ma dago mugitzen zaituena, zerbait aratu nahi dezutena, zerbait sortu? Honea gertu da zaitu ezakete, informazioa eskaini izakagu eta, bueno, errekurtso gehiagi ez, baina bentsat gela bat bitzoiko eta bat usteko aukerari badaukago. Un hombre trajo verduras, otro trajo carne. Al poco tiempo, uno de los dos estaba muerto. Ba, lagia ezin dudako jan, gaitxizten datze jo. Ba, frutak ematen dira alergia. Hori bekarrik zekatelan joateko, eta arruin lintzian. Batak besteak atu zulako, ba, nezulako besteana, ba, berdurak edo aragian ez zutelako. Azken bidean ikusia izan zenuten moduan, gazte informazio puntuan egiten ditugun gauzen artian, udalekuen inguruko informazioa zabaltzea da. Gazte infon zuen eskura eta jek ezberdina euskazue. Urtero gure aldetik hiru bat antolatzen dira, aurten adibidez, hau eritxiko zai zuen etxera, eta hemen hitz egite genuen ez, bat egite jer bat egon zen, lehen laguntzena eta baita ere klaun tailerra. Aurreko urtean ordea, barkitu ginen beste jer batzuekin, musika tailerra, marrasketa tailerra, eta scratch tailerra, digitalki idazteko tailerra. Urren urtera begira, segurazki antzeko formatu bat jarretuko dugu, baina, klaro, guztu interesaretara moldatzeko prez gaude. Hau da, tailer konkreturen bat egin nahiko bazen dute, gurekin hitz egin eta zehatuko garrorako zerbait antolatzen. Aurreko urteko eta aurtengo bideoarekin, emertan denbora pasatzeko dauden errekurtso ezberdinak ikusi dituzue. Badakizue marrazketako aukera azkazutela, telebizareena, aldizkariak, joku ezberdinak, baita ere, bertan egoteko, lasai pufak, musika ekipoa. Baita ere, bertan daukazuta aukera bazerbait jateko. Adibidez, mikrobinlea bat daukagu, ura irekitzeko makina, kafetera. Azken finean, hau zuentzako toki bat da. Beraz, hemengo errekurtsoak zuen eskura gelditzen dira, edozein etxalde, goiz, egu irekitago den unean, zuek denbora pasa etortzeko. Animatu zaitezte gurekin atxalde pasa bat egitera. Ez zarete azpertuko da. Bueno ba, jada, zazpiez, amalau gauz azkizkizu hemen egiteko aukera azkaztu denak, eta zuekin batera edozer sortzeko prez gaude. Beraz, ez eta zue aukera galdu eta gerturatu zaitezte gurekin egotera. Eta bueno, horrek ez bazituko komentzitzen, bakizue informazio gehiago urrengo jabetean gure YouTubeko kanalean. Hemen izango gaituzue, urren arte, aio!